Nik eskerrak eman nahi dizkizuet, Hamaika Akademiako kideei eta Larramendi Bazkunako kideei, oso lan politika egiten ari zaretela uste dut. Eta benetan sari politika da hau idazle batentzat, nolabait ere, epaimaiekin eta beti zalantzak izaten dira, batzuen gustatu beste ez, baina akademiak ideen sariak badu beste plus bat, irakurleen saria da, eta zen asko parte hartzen duen sari bat, eta eskerrik asko. Eskerrik asko peinari ere oso muzurea. Gogoan eukin nahi nuen, liburu idazten ari nintzen bitartean, buruan eukan lankide bat utzi behar niola irakurtzeko, eta zoritxarrez, liburua bukatu baino lehenago nintzen, eta ezin izan nio liburua eman, eta pena horrekin gelditu naiz, eta Aitor Renteria txatu gogoan eukin nahi nuen. Txatu egiatik. Eta, utziko dira gogoeta pare bat egiten liburuari buruz. Hartara irakurri gabe ere liburuari buruz idatzi itzein nahi baduzu edo, pista pare bat emateko. Liburua ikusi duzu eta entzun duzu ere aurreko irakurketetan, 1914ko gerrari buruzko kontakizun bada, 1914ko udan hasten da eta 1918ko udazkenean bukatzen, ia gerraren bukaerarekin pixka bat etxeago. Eta nolabait ere iparraldeko belaunaldi oso bat nola markatu zuen eta gure gaur egungo historia ere nolabait ere nola markatu duen edo ekarri nahi dugu horaz. Ni baneukan gogoeta guzti honen atzean gerrek ze eragin daukaten gugan, naiz eta gaur egun demokrazia batean bakean eta teorian bizigaren alako sistema gerretatik urrun, Ukraina hortxe dugu, baina. Eta aldiz, behar bada ez geografikoki, baina denboran oso gertu dauzkagu gerra asko, eta behar bada askotan ez gara konturatzen gerra hori nola konfiguratu edo nola osatu duten gure mundua. Eta nik uste hor bada gogoeta interesgarri bat egiteko daukaguna, ez bakarrik 36ko gerrak edo azken 20. mendean bizi izan dugun guztione, baizik aurretik ere gerrek eta botere joko hiedenek nola eragiten gaituzten eta nola osatzen duten gure mundua bizi garena eta gutako bakoitza. Eta bitxikeria da, orain dela aste batzu berrian elkarrizkeratu genuen gerra argazkilari bat, Simon Norfolk, eta justu berari irakurri nion gogoeta bera. Esaten zuen, bera bizi izan zela Londresen eta justu bera bizi zen kalearen azpian edo erromatarren garaiko gotorleku bat zegoela. Eta nola gotorleku horren arabera egituratzen ziren gero Londresko gaur egungo kale eta bere gogoeta ere hori zen, pixka bat arraskatzen hasi ezkero gure gizarteetan, gure egituretan, gure gaur egungo zer nola aurkitzen dugun beti azpian gerra eta botere joko hori ez. Berak esan azan militarrek idazten dute eta azpi idazten dute gure mundua. Militarrek, ez bakarrik noski militarrek ere norbait zuentzat egiten dute gerra horren ikuste pixka botere joku hori buruz gogoeta bat egin beharko genukela. Eta hau lotu nahi dut ere iraganaren eta memoria historikoaren gaineko gogoeta batekin eta zenbateraino iraganak baldintzatzen gaituen gaur egun ere oraindik. Uste dut Ipar Euskal Herrian oraindik egin gabe daukagula gogoeta hori 14ko gerrak zer eragin izan zuen gaur egungo gizarte osaketan. Eta gogoeta horietatik abiatuta edo sortu zen liburu hau eta uste zuen esku dagoela epaitzea egokia horren ez da egokia eta egur pixka. Eskerrik asko.